Atzo gauean amorratuta joan ginenak ohera, lo egin dugun ez dakit baina burumakur altza gera. Gabon oinati burua altza ta etorrita kantatzera, gaur festak dira ta biharkoa herri eguna gainera. Ea asmatzen dugun bihurtzen biharamuna bezpera, biharamuna bezpera. Bersolaria notizitxarrei buelta emateko gat dago, eta burua tente dakargu, ene bestela akabo, tabladu berrita guzti gaude etzegoena lehenago, ea saioak ere egiten dun, beste maila bat gorago. Gabon oinati ta besarkada, bero bat hartu zazuten, aurten tabladuta gai jartzaile berrik jarri dizkigute. San Mielak ta berso saioa, elkarrekin urtez urte, berez bihar da egun handia, herri eguna dezute. Bezpera ez da handia baina, handi egin nahi genuke. Txizle, ipui edo mitin, zer irtengo den nork jakin gertatu litezkenekin. Hemen igaro ditugun gauen, oroimen gozoarekin, berriz nahi dioguekin, gure izatoinuekin goza gaitezen oinati. Berdin du jolasean edota jokoan, errimak ta ideiak dauzkagu kolkoan, azgaitezen kantari umore beroan, leku ona hartu det tabladu txokoan, zuen aurrean eta Joseren ondoan. Entzule oinatikoak, euskaldun benetakoak, nere ustetan berso zaleak, onenetakoak, gugandik ertendakoak, badira zuen gustokoak, pozik
ginak bersolariak ta gainuntzekoak, pozik ginak bersolariak ta gainuntzekoak. Bueno, eta azteko etorri Amets eta Sustrai, mesedez? Zu Amets, sukaldarixa zara. Diseinuko sukaldia lantzen duzu. Gaur, Sustrai, zure jatetxera afan da eta degustazio menu bat eskatu dau. Demoria pasala, ikustu duzu Sustraiek ez dauela plazerretik ez ebe jaten. Amets sukaldarixa eta gaur bere jatetxera Sustrai fan da eta denbora pasala ez dau eskatu hauen menutik ez ebe jaten. Mundu osoan nere eskuak badauka nahiko indarrik, eta platerek ez dute falta diztirarik ta aparrik. Zua faltzera etorri zera ez dago esan beharrik, baina ohar bat nerea ez da begiratzeko bakarrik. Plater berean naztu zarraultza, maionesa eta merenge, bihurtu zara sukaldaritzan, mundu mailako errege. Guztia dago horren korrekto, hain dotore eta hain trebe, lotsa ematen ditzure platerak, ikutzen astea ere. Marisko denak ez ditu pasa, bere hortzarte goxotan, olagarroa ere zuen nunbait hartu nahi besotan. Gaur bezelako afarilatzak egin ezkero askotan, baskula berriz izango dezu 50 kilotan. Berriro ere izango naiz bai, horren plako horren erkin, zure platerei aginkadekin, ez diedalakoekin, baina pulpoa magretarekin, foie grasa kabiarrarekin, urrengo astean etorriko naiz, argazki kamararekin. Horrelakoak ez dira asko etortzen gure tartera, urdaila baino handixogoa izango aldu kartera. Fakturarekin ekarriko deta falostean platera, zu nahi badezu ez sartu ezer, baina orduan atera. Jatetxe honek badauka nahiko,
kategoria eta klase, Gia Michelin jaundian dago, hause da nibela hause, oso gustora egon naiz bertan, naizta begiekin ase, faktura ez dut ikutu behar, afaria bezelaxe. Nik hasieran hain ikusi dut lerden eta musu gorri, gero ez du nahi ezertxo ere jan, ikusi den nahiko larri. Faktura ere ez ordaintzeko hor da bilburu belarri, ba hortarako bezen duen bat espazina etorri. Ni begirale gixara nator, etxean aztuz kartera, urrengo astean arzailuz eta agirre datoz onera. Aiei txuleta atera jezu, legatza ere atera, eta bi gauzak bukatu baietz, txuleta eta platera. Torri goin, Jose eta Igor. Basarriko animalixak, basarrixan bertan itia debekatu ebenetik, zuk Igor, inspektore lana dakotzu. Eta zure lana da hori gertatu ez deixela. Eta gaur oinatiko baserritik buelta bat emun duzu eta Jose baserri kanpuan ikusi duzu dana gertu dakoila txarrixa egiteko. Igor inspektoria da, baserrian bertan txarrixa hilez deixen kontutan eukide dau, eta Josean baserri pareti paso danean ikusi dau ja dana gertu dakoela txarrixa egiteko. Bueno ba, Jose, lan hau daukata, hause egitea dagokit. Kaletarra naiz da lizentzia hartuatut leioatik. Piztitxusi bat kurrin-kurrinka irtetzen ikusi hortik. Beste askori jakinezarren txarri bat zer den badaki. Zuk ere badakizula, diozu txerrian berri, askotan jaten berak ematen diozen diozoari. Zuk zedorrek ez dezu ezer da, galerazi besteari, hortarako jaio zinean zu lepome arlote hori. Ni lepomea jaio nintzen bai, hori oso garbi dago. Ta garbiago zuk txerri hori aurten ez duzula jango. Gantxo bat ere ikusi dizut eta pentsatuta nago. Koskabiloei azka egiteko ez dela noski izango.
Gure zerria ez da egongo, koskabilotako minez, nahiko pentsua janda dagota, dago itxura bikainez. Zuke gorputza ez dezu ondatzen, neke askorik eginez, flakatzen zera besteren onak, beti ikusi ezinez. Hor ikusten dut buru makurrik, zuri begira txerria, gantxoa ikusi dizdizka eta ezagutu du berria. Zuk arazo bat baduzu Jose, baina da konpongarria, gure etxean estimatzen da Solomo moztu berria. Beraz Solomo moztu berriak, dauzkatzu ondo ikusirik, nere aldetik ez da faltako izan liteken guzirik. Arrazoi gabe nere ustetan, zaude kejatzen azirik, penagarri da zerria undina gelditzen dira bizirik. Torri hoin, Jon eta Jesus Mari. Azkenian, Aiton Amona zarai. Gaur, jaixo da zuen ilobatxua, oso polita, eta ez arai ados jarten. Zu Jon uste dozu, zure antza dakola. Zu berriz, Jesus Mari, zuria dakola. Aiton Amona dia, eta gaur jaixo da euran ilobatxua, eta Jone pentsaiten dau bere antza dakola, Jesus Mari berriz behan dakola. Hemen apustuta guztika biltz, umearen arabera. Begira nola mugitutzen den, atzera edo aurrera. Sudur luzeak hankabikainak, rubilua duta alabada, hobeto luke gainera. Beti bezala etxe aldera, hasi zaigu agurea. Oaindik esnea edango duta, utzi geroko purea. Poli-politia eta txikila, etorri zaigu gurea. Oraingoz behintzat nere antzadu, gero izango du zurea.
nerea izango dula, hori da hori nibela. Zure aldera astintzen dezu, umearen manibela. Zeure begikin ikusten dezu, ta dena ez da horrela. Hiru lau pusker botatzearren, zure kasta hori duela. Puzkarrak bota eta zugantza, antzeman diozu nigan, baina begira beste kontuak, nolatan izaten diran. Erreparatu zu ikustean, beldurtzen nola aridan. Nik lehenengo zu ikusita, berdina pasa zitzaida. Ara Joakina berriro ere, hasi nahi aldezu teman. Bizitza hontan zu aguantatzen, lehendik izan den nahiko lan. Berdina pasa zitzaizulata, hori ezin deteraman. Oraindik behintzazuk ez didazu inoiz titirikan eman. Ez diot inoiz eman eta ez da izango horrela. Aiton amonak egin berritan, erdia sarre gaudela. Esan dezagun zureta nire, ila erdi bana dela. Eta besotan hartu ezazu, ni aspaldian bezela. Amet, zuretako bakarkako baixa, sekula inosun hankasartzei gaundixena, eskonketia izan dela uste oso. Sekula inosun hankasartzei gaundixena, eskonketia izan dela uste oso. Aspaldi xamar, hasi zen nere eta bere pelikula. Zoriontsuak ginen zeano ez nezaken disimula. Ezkondu ginen nere amari ezin nion egin burla.
baietza eman, eta baietza ezin ukatu sekula. Okerrena da lagunak ere berdina pentsatzen dula. Naizta 25 urte hauetan, ezkendun falta zilarrik, naiz eta gure maitasun horrek ez duen falta indarrik. Naizta agian nik ez neukaken, gauza hartzea alperrik. Ezkondu nintzen eta maite det bera bakarrik, baina maitatuta bizitzeko ez da ezkondu beharrik. Ta kontzientzia astuna bada, maizuzten ditu oinatzak, buruko minez pasatu ditut oso gau luze eta latzak. Behin eraztun bat jantzi genuen, oiek ziren gure martxak. Baina gerora pentsatzen nagota ez dira gero txantxak. Eraztun soil bat jartzeko zertan diran behatzi behatzak. Etorri hori, Josi eta Jesus Mari. Aitea semiak zai, zuri, Jesus Mari, semia, Josi aiteak, azken aldixan ez dutzu perretxiko lekurik erakusten, bea baino gixo ekarten dozulako. Aitea semia dira, eta Josi aiteak, Jesus Mari atzen aldixan etxau perretxiko lekurik erakusten, bea baino gixo ekarten dagoelako. Aita perretxikutan ibilitakoa, azken aldin ez dauka joera bapoa. Lehenago ezaguna zan ultzamakoa, oain etxera ekarri didazu kotoa. Bakina bat otarraka izan naiz betea, perretxikotan enitzan oso arlotea, baina orain erabaki dut seme maitea, zuk ekarritakoak patxaran jatea. Aita bihotzekoa, lasai zaude, ni mendian ibiltzen sasoiko ta trebe, zaharrak jakitea izaten du lege, nola ekarriko ditut nundan jakin gabe.
Beraz orandiken nahi aitaren babesa, enaiz hasiko zuri estu eta presa, zeu bilatzeko ez dezu sasoi aldrebesa, zurekin seme ona ez dago erreza. Semea izaten da, aitan azian truk, tanik itxurazkoa antzematen zaitut, perretxiku tokien berri emaidazuzuk, nahi bazu 10 euro emango dizkizu. Hau perri txiku zale degu klasikua, albaluen gainauko luke mundu guzikua, berak dala esan du nere azikua, baina seme hau ez da nere klasikua. Klasikoa ez dala kantatu aidean, aita siko natzaizu kolpeka galdean, nora joan behar deten zalantzik gabean, unto asko aldago arantzazu aldean. Esan behar aldira esateko denak, gero etorri leizke hortatik ganpenak, arantzazun badaude onto nabarmenak, ta komentu barruan ondoik haundienak. Torri Sustrai eta Igor. Bueno, igual danak ez dakitzue, baina hemen polikirolde gizan sauna bat dau. Eta saunan egitaragoa, edo txanda banatu iten da aztian zehar, dauz 3 egun gizonezkoantzat eta beste 3 egun emakumeentzat. Eta domeka berriz da mistua, egun mistua. Eta zuek egun biztuan inozue topo saunan. Sustrai Larrugorritan doia, biluzik, eta zu baino jantzizan, Igor. Egun biztuan inaue topo saunan, eta Sustrai Larrugorritan doia, eta Igor baino jantzizan. Onaino etorrita, ene zenbat txasko, igandeak endula, beraz egun misto, hemen neskarik ez da, zuk erakutzi asko, nik berriz egiten dut, misto ino bizto. Larai, lararai, lararai, misto ino bizto. Mareatuta utzi nauzu aldez alde, ia dudan egon naiz egiteko alde, zuk misto ta no bisto, baina igorralare,
zu bezalako danak mezan omen daude, larai, laralai, laralai, mezan omen daude. Egia da ez duzu hor pentsatu txarto, 40 urtez bide hartu mezarako, lehenago igandea zen barka eskerako, ta gaur egun berriz da pekatutarako. Larai, lararai, lararai, pekatutarako. Ta pekatutarako presnago laguna, hain zara tipo goxo atsegin leguna. Egingo ote dugu egin nahi duguna, ezaztu gaurkoa da jaunaren eguna. Larai, laralai, laralai, jaunaren eguna. Egun mistoa beraz, gizonen ohitura, aurpegi zuri horrekin hori da figura. Pekatu egin nahi duzu gaur neure kontura, bero egi zaudeta edantzazura. Larai, lararai, lararai, edantzazura. Baina gaiztakeria daramatzenean, sartu omen zitzaidan ume nintzenean, zure ura bota dut nik gorputz denean, baina kebi urtzen zait zure aldamenean. Larai, laralai, laralai, zure aldamenean. Berba egiten duzu oso artez, baina gaurkoan behintzat etzabiltzu ertez. Ez da izorratzearren, baina izorra zaitez, eta bihurtu zaite kea besterik ez. Larai, lararai, lararai, kea besterik ez. Kontu berezia da egun mistoena, bereziagoa da gaur pasatu dena. Izorratu zaitez da esaten duena, bain zuzen hori xedanik nahi nuena. Larai, laralai, laralai, danik nahi nuena. Horri, Jon, mesedez. Oian zauz, danak lo dauz. Zuk ezin jozu lorikin. Oian dau, danak lo dauzela, baina beak ezin jau lorik hartu.
Nere bikote laguna daukat, logozo baten ondoan. Auskalo nundik ze ametxetan, zeote daukan gogoan. Ni berriz buelta ta buelta nabil, buelta izerdi beroan. Atzo seguran ezin izan nun bilera hartara joan. Orain barruan ez nago baina ez nago lasai kanpoan. Trialalarai, larai, larai, ez nago lasai kanpoan. Urte batzutan asumitu dut eman didaten papela. Udazkeneko atari hontan jausten ari den orbela. Uda berria aztuta dugu, dena haindago zimela. Orain ohean ezin lo hartu, amets gaiztotan bezela. Hots bakoitzean iruditzen zain nere bila datozela. Trialalarai, larai, larai, nere bila datozela. Lehenago ere egoera hau izan dutain ezaguna. Hainbat alditan ikusi izan dut barrura sartzen laguna. Ni ez naiz inoiz gaizkile izan, ez erren erruduna, baina zergaitik dain luzea, gaba, ustel ta iluna. Hasi dadila egun berri bat gaurik izango ez duna. Tralalarai, larai, larai, gaurik izango ez duna. Ametxe eta Jose, mesedez. Basarrixan bizizain bi anai zarai. Eta gaur goizian, Amet astua saltzera fanda azokara. Eta ilunkadan hor dator bueltan berriz be astuakin. Baserxian bizidean bi anai dira eta Amet fanda astua saltzera azokara eta bueltan ilunkadan berriz bueltan etorri da astuakin.
Astoa saldu egin nahi gendun, dena geure borondatez, eta ferian adornatu det nik manta dotore batez. Kristoren jende pila zegoen inguruan begi kolpez, Iaia asko gerosi dute baina erosi inorgez. Iaia asko gerosi dute baina erosi inorgez. Feria baten zaila da egiten, batek nahi duen guztia. Ni nahiago nun asko zazeren, etxean ez ikustia. Baina askotan zaila izaten da, saltzea eta erostia. Hemen txendatoz baten ondoren gaur ere horra bestia. Hemen txendatoz baten ondoren horra gaur ere bestia. Bizkarra dauka estua, aurpegia du zabala, ikusi eta asko esan duene hau ez da kabala. Nik goiz osoan antxe ukidet eta nolako tamala, pentsatzen nuen erostunen bat itxua izango zala. Pentsatzen nuen erostunen bat itxua izango zala. Beraz ez egon itxurik eta olako tratante txarrik, ta ez dezuzuk aprobetxatu zeure malezi askarrik. Manta jantzita ipini dio, alako planta ederrik. Bizkarron eukibalu ez zuen bat ere manta beharrik. Bizkarra ona edukibalu ez zuen manta beharrik. Astoarekin jarrita gendun, itxaropen desientia, nola gehiagorako ez dagon gure kuenta korrientia. Alperrik danez asto hartuta, periraino juatia, pentsatzen nago urrengo hastian zer horri eramatia. Pentsatzen nago urrengo hastian zer horri eramatia. Beraz asto zarra eramatea, da erabaki dezuna, arrazoiak emango dizut orain ere erantzuna. Zuzera hemen altura puxkat, besterik ez daukazuna, neri pakean utzitzea da zuri tokatzen zaizuna. Neri pakean utzitzea da zuri tokatzen zaizuna. Baina pakean utzi aurretik, esan behar dizut aure, urrengo astean perira joango gera irurak dotore. Gubilak eta ondon astoa, baserrintzertako gorde, eta neroni erosi ezkero neuretzako ere hobe. Eta neroni erosi ezkero neuretzako ere hobe. Zu erosteko erostuna ere, ez da egongo atajuan,
hanka luze hori nola ez zauden oso itxura majuan. Astor sartxiki hura daukagu, benetan taia bajuan, hankagaraztaka jartzen zaizkizuta gainean ezin juan. Hankagaraztaka jartzen zaizkizuta gainean ezin juan. Sustrai eta Jesus Mari. Zue bisok, oinatin fabrika igualian iten dozue lan, eta gaur nagusixak, bixar, herri egunaz, lan inbiako zela esan dutzue. Sustraiek, baiet esan dago. Jesus Mari berriz, ezetz. Bixar, herri egunaz lan iteko esan xau nagusixak, eta sustraiek, baiet erantzun dago, eta Jesus Marik ezetz. Aurten espero nuen urteroko jira, ta nagusiak eman digut espedida, kanpotikan jarriak ulmara begira, ni herri egunean banator herrira, aldamioak bihar anegongo dira. Andamioak bihar anegongo dira. Ulman biok gabiltza gogor ekinean, soldatako eskor bat da lanen ordainean, bihar aldamioak, bai azken finean, igual egon litezke toki berdinean, baina ez zara egongo zu euren gainean, baina ez zara egongo zu euren gainean. Gainean egongo naiz atzoko neurrira, naiz eta botatzea zenuken desira, zu ere etor zaitez sustrai tira, nagusia bialduta herrira dida, herria ere bada kooperatiba. Herria ere bada kooperatiba. Aize kooperatiba eta ze alarde, beti berdinak ausart, berdinak kobarde, naizta egin nahi dezun, lanetikan alde, zugan kontra esan bat, badago alare, herri egin nahi duzu lanik egin gabe, herri egin nahi duzu lanik egin gabe. Lehenago ere lana egin det potente, guri eskerrak dago lantegia tente, herriko jaitan zertan izan inusente,
zu nagusian alde zabiltza desente, orain langile zera Belaxe gerente. Orain langile zera Belaxe gerente. Ni langile soila naiz, langile nekagaitz, bere enpresaren alde egiten duna maiz, ez pentsa nagoenik gerente izan naiz, zu herri egunera joan zaite garaiz, ni herri gauerako ailegatuko naiz, ni herri gauerako ailegatuko naiz. Barka baina hitz egin zazu pausuz pausu, lan asmoari eman nahi zenion musu, eta nere jaigrina entzun dezu aizu, zu herri gauerako etzera helduko zu, zure eta nereak egin behar dituzu, zureak eta nereak egin behar dituzu. Bajakin egunero dugula horrela, ta mundura alperra zu jaio zinela, parrandara etzinan joango bestela, bihar batuko gara lenion bezala, ta ospatuko dugu paroan zaudela, ta ospatuko dugu paroan zaudela. Torri hoi, Jose eta Igor, puntu batzu jarriko zuet, babetzai, zurekin hasiko naiz, Jose, honi dira zure puntuak. Euskara osasuntxu ikusten aldezu, nahikoa galdera zaila egiten didazu, erderaz badabil gaur amaika mukizu, zer horrek euskeraz ondo baiote dakizu. Gaztelera gehiegi dugu min gainean, gauza horrekin lendikanago jakinean, horregatik bizi nahi sufritu ezinean, ondoren txarra dator nere irurimenean. neska bat gustatzen zait, euskaraz ez dakit, erremaioa orain esango izut aurki, zuk erakutsi zaiozu ondota egoki, hortarako bildurrik ezazu eduki. zuk hartuko alzenuke horrelako neska, aitona zarrari hau gauza hauek galdezka, hankake jarrita dauzkat lurrean trabeska, ontaz aurrera zertako ezer gauza ez bat.
Jarraitu beharko dut euskara maitatzen, bestela etorkizun ona zaila da etortzen. Madri aldetik gai dira euskera jipoitzen, baina galduko dutenik ez zait iruritzen. Igor, estetikaren morroi utxak ez algara, agian ala izan liteke bai ara, itxura utxagatik karterai pasada, neurri hartu beharra kontua hortan da. Kiloak irabazi ta kiloak galdu, ez da nere kasua nien naiz zabaldu, eta zabaldu ezik ezin da argaldu, baina bakoitza libre da ala nahi badu. Kaloria baxuko produktu ugari, guk gaur heldu diogu gogoz ustanari, ta arekin zetorren saltza gozoari, denetik behar baita kirolta janari. Gorputz osasuntxua ta buru ustela, pentsatzen alduzue nigatik aidela, pixkat bera begira zebilen horrela, eta ezin nezake ulertu bestela. Eta bukaketako, bakoitza den moduan onartu behar da, baita modai ez eman hainbesteko karga, hemen bakoitza bat da, bat eta bakarra, ta aukera denetan bat ere ez da txarra. Torri oin, Amets eta Aion. Grabaiken zabitzein pelikula bateko protagonista zara, Ion. Oinartian, arrisku estena danak, zure doble lanetan ari danak, Ametsek eitu. Urrengo, oheko estena badator, eta hor ikusi dozu estena hortako be zure doblia prestatzen ari dela. Jon da pelikula bateko protagonista eta Amets bere doblia. Oinartian arrisku estenanak berak ditu. Eta ontxabeko estenan Amets be prestatzen dabil grabaiteko. Prestatzen ari zera, baina ia, asko zobeto zaude txokoan geldia, bestean doble zinen, honetan erdia, honetan erdia.
Berazenago lengo garrantzi berdinez, eta orain erdia baldin banaizinez, utzi zaidazu jolas erdia gutxinez, erdia gutxinez. Arrisku ez denetan doblea zarazu, baina hobe gelditu ta kendua azpixu, arriskua ondoren izan dezakezu, izan dezakezu. Medikuntzan enago oso sinistua, uste ez den lekutik joaten da txistua, jon zuretzako ere bada arriskua, bada arriskua. Ez den hau egin nahiko luke gaur zenbaitek, harritu egin ninduen zure salto batek, baina tigrearena nik egin dezaket, nik egin dezaket. Baina proposamen bat badakarkit ona, tizuk tigrea izan nahi baduzu gizona, eintzazu tigreana kaiolan dagona, kaiolan dagona. Hori egin dezaket gainera dotore, ta neuk bakarrik ez beste ez doble, baina aktoresa da nere domadore, nere domadore. Lehen zure lana egiten nenbilen jotasu, ta oneraino iritsi gera kasuz kasu, beraz aktoresari galdetu zaiozu, galdetu zaiozu. Nere lekua behintzat nik ez dizut uzten, ontan ona zarenik ez dizut sinesten, ez bazizuten hartu aupa etxe besten, aupa etxe besten. Nien nintzen aurkeztu aupa etxe bestera, ta hemen ere zinbadet nik egin aurrera, zuk bota beharko dezu arresitik bera, arresitik bera. Horri Sustrai eta Jose, zue bisok Maritxu Kajoira pantzai gaur, arrasatera. Ligaiteko asmotan, eskatan itxeko asmotan. Eta Sustrai agertu da, okasinorako apropos erositiako trajiakin, eta Jose bere aitonan eo aitajunan eskontzako trajiakin. Maritxu Kajoitzea fandia, eskatan itxea, Sustrai traje barriakin, Jose bere aitajunan eskontzako trajiakin. Ligatzeko genuen guk borondat
Oan jardun tapakea, baina jantzi beharrean traje arlotea, Jose hobe zenuen saunara joatea. Saunara ni joatea da penagarria, neskak bilatu digute gioia itzakia, garbi aitortu behar bada olasen egia, nik urte gehiegita hau flako egia. Baina begira jarri nahi zure trajera, zu iristear zaude 80 urtera, taitonaren trajea atera gainera, trajea noizkua dan kontuak atera. Traje honak badaduka beharrain bat pixu, lotzagarria dagola iruitzen altzaizu, ta sartu naizelako burla egin didazu, zuk 80 urterekin jantziko tedezu. Naizta Jose ez zauden nagon bezain plako, itxuraz oindik zaude ederreta bapo, igual ez dut jantziko ez hartzerako, baina jantzi nezake karnabaletako. Armailuan gordeta aitonan trajea, nik ura probatzeko badut korajea, disimulatu lezake sustrairen ajea, pixka bat apatutzeko zure pelajea. Kontua kontu pozik gabitzen karrekin, beraz lehen erronda ordaintzeai ekin, zuk meritu galanta baituzu peinepin, parrandan ibiltzeko edade horrekin. Nagore egina naiz parranda ugari, baina neskaxak orandi begiratu neri. Nere atzetik dabilskit oaine bat edo bi, zuri emango dizut rubia zarrori. Torri, Jesus Marit, ¿sabes? Zure 16 urteko alabaren jarrerak kezkatuta zauzka. Eta gaur, Miss lehiaketa batean parte hartzea gura dagoela eta baimena biharrezkoa dakola, sinadura eske etorrezatu. Zure 16 urteko alabaren jarrerak kezkatuta zauzka, eta gaur Miss lehiaketa batean parte hartzeko sinadura eske etorrezatu.
Lehen ume zinen, orain nerabe, egina zaude galanta, amets batzuek beteak baina, oraindik berriak falta, misleiak eta joan nahi dezula, etxean azezarata, zatoz alaba, zatoz nigana, eta aitatxo besarka, lehiaketara zertara zoaz, politena zeuzarata. Ilusioak betetzea da, norberarentzat onena, baina ilusio batzuk hautatzen, jakin behar du aurrena. Nora zoazen ez dakizuta, alaba oida txarrena, zeinek epaitu behar zaituzu, zuk nun daukazu errena, gaitzik txarrenak etor litezke, begietatik barrena. Aize bolara pasako zaizu, nik badakit horren berri, ni ere gazte izan du nintzan, naiz pasarelan ez jarri, jende berria ezagutzea, zuretzat gomendagarri, sinadurarik ez dizut eman, ez pedi gerta mingarri, zoaz parranda oina tirata, nahi dezunean etorri. Igor eta Jon, mesedez? Igor, Ibarretxe zara. Jon, bere maztia. Domeka goizian, kilometrotara fateko asmoa dakotzue, eta zuri, Jon, esatzu asko gustau zure senarra Ibarretxe txandala jasten ikustia. Ibarretxe eta bere emaztia, eta kilometrotara doiaz, eta jasten dabiltzela etxako asko guztu emaztiari Ibarretxe txandala jasten ikustia. Mister Bean itxurakin gutxi gora bera, modaz pasatakoa daukazu gainera. Ez zaude bate ondo, keba, keba, keba,
El Paisen portadan aterako zera. El Paisen portada kaikua, badakizu Bergara ez dela lakua. Txandalau astore da neuk diseinatua, bultzatu egin behar da euskal produktua. Nundik ibili zera hori erosteko, euskal produktua da eta peto-peto. Soilik esan zizuten zirkuitoa hasteko, txandala janzten alda zinta bat mozteko. Horretan behar bada daukazu arrazoi, jaten ditut alako horren beste marroi. Txandala jantzi nahi dut, txandala zeko joi, niretzat urte osoa da Maritxu Kajoi. Bai ikusten dizut Maritxuren ruta, kutrea zera eta ez da nere kulpa. Zu Maritxu Kajoira diruak hartuta, eta zure Maritxu Kajoian sartuta. Ze garai bizi dugun ekarriko gora, epeletik oraintxe paseak berora. Hainbeste polizia bera eta gora, igualarineketan irten beharko da. Ni konprak egin ditut nahi badezu jakin, Bergarara joateko traje de galakin, ta zu bazoaz txandal txuri berdeakin, zer egingo den nere Dolce Gabbanakin. Zure glamurra dugu ikaragarria, zenarra ere duzu hortara jarria, ta igande goizari hartua neurria, txandal zuri berdea ta txapel gorria. Bani ez naiz jarriko zure aldamenean, ta etzazu hitz egin nere izenean. Ni geratu behar naiz ajuriaenean, zu segi Bergarara astuan gainean. Torri sustrai. Ama zara, gaur zure semia oportatik bueltau da, etxera sartu, bilaztan emundotzu, kontu batzuk esan, arropa zikniez betetako poltza sukaldian jare, eta kalea joan da.
Ama batek naiz berekin duen desgrazia anitz. Nik ondo dakit nolako persona mota den aritz. Kezkatu arren bueltan etorri, ta ez dugulako hitz. Kezkatuago egongo nintzen, etxean geratu bali. Onartzen dut korapilo bat daukadala kolkoan, nere semea segundu batez ikusitakoan. Etxean otso izaten baita uso duguna kanpoan, alare lasai bueltatuko da diru amaitutakoa. Aste bete bat pasadu, lasai Turkia partean, ta orain herriko jaiak ez dauzkanez apartean. Joan dadila naiz amarentzat izan liteken kaltean, aprobetxatu beharra da auka sasoia duen artean. Bueno, eta bukaketan fateko sutitu danak, zedes? Bai, danak. Jose, ospe handiko kurandero bat zara, eta gaur itorriko zatzu onduan dakotzun bostak, euran arazuan erremeixuan bila. Jose ospe handiko kurandero bat da, eta onduan dakon bostak, torreko dia euran arazuan erremeixuan bila, bere konsultara. Azteko bezeron bat, gura buenak. Aizu kuranderoa, nahi dizut galdegin, aspaldian bizi naiz, kezkatxo batekin. Oraintak betirako nahiko nuke jakin, nola izan bersolari 80 urtekin. Nola izan bersolari 80 urtekin. Larogei ez daduzkat zaizera esaten, zaiauko naiz erantzun jatorrak ematen. Jakinikan nolako failuak dauzkaten, denentzat ez da erremai honigan izaten. Denentzat ez da erremai honigan izaten. Ni oraindik gaztea
naiz Jose zuertez, baina igandetan sarri, enabila hain artez, eman belarren batzuk, arren porta zaitez, jaiak nahi ditut baina, biharamonik ez. Jaiak nahi ditut baina, biharamonik ez. Itxura danez denak, zu jai nahi dituzu, oraintxe trantze honean jarri zen gaituzu, ta gainera belarrak eskaudizkidazu, lene belar kolore nahiko badaukazu, lene belar kolore nahiko badaukazu. Ondo ez ikan nabil, ez indar ez almen, txapelketa hasi da eta hori omen. Ukendu goxoren bat nahiko nuke hemen, eta aldala gaitza etorri baino lehen, eta aldala gaitza etorri baino lehen. Ukendua zukutzi txakurraren zala, eta emango dizut kontzejua pala. Txapela nahiko dezu inundik aldala, baina jakin behar dezu batentzako dala, baina jakin behar dezu batentzako dala. Jose nere problema nahi dizut azaldu, badeta petitua janda gero salbu, baina naiz egunero lau aldiz afaldu, lepome arlote hau ezin zaizabaldu, lepome arlote hau ezin zaizabaldu. Ni zer esango dizut, zeuk esan da dena, bildurra zendukanik esango nuena, lau aldiz janda ere mejoratzez dena, hori da seinalia biziozuena, hori da seinalea biziozuena. Dula pare bat aste, dutxan sartu nintzen, ta txoritxuan grano, txar bat nabari zen, geroztik joan dena, haunditzen ta haunditzen, ta orain saunara joaten enaiz atrebitzen, ta orain saunara joaten enaiz atrebitzen. Daneok hemen faiuak, bakoitzan tamainan, aizu sustrai itzegin, nahi dizut bikainan, beraz garitxuren bat txorian iskinan, zeu jakingo ezulen nun ibili